batekin esnatu da Pasaia. Auzokide bat, emakume bat, eraildu bere bikote ohiak. Indarkeria matxistaren beste biktima bat. Ez egoteak min egiten du. Bere galerak etenik ez duen amorrua pizten du. Aurrera ateratzeko borrokatu zuen bizitza bat kendu digute. Asko gehiago merezi zuen bizitza. Duela 3 urte, bekoz beko elkarteak bere bidean laguntzeko privilegioa izan genuen. Beldurrik gabeko bizitza bat eraikitzeko egindako ahaleginaren lekuko izan ginen. Laguntza morala eman genion bere borroka gurea zela jakinda. Honek gogorarazten digu indarkeria matxistak presente jarraitzen duela. Bihozgabea, baita emakumeok zapaltzen gaituzten kateak, indarroso zapurtzea bilatzen dugunean ere. Gizarte gisa, utz egin dugu. Sistema berriz ere berandu iritsi da. Pasaiako mugimendu feministatik gure elkartasuna helarazi nahi diogu haren familiari, lagunei, maite zutenei. Baita gure haserrea ere, hau ez delako gertaera isolatua. Gizartearen sektore askotan mugimendu negazionistak gora egiten duen bitartean, bizirik dirauen egiturazko indarkeria baten ondorioa da hori, eta zenbait erakundek gutxiegitasunez erantzuten dute. Gaur ez dugu bakarrik negar egin, ahotsa ere altzatzen dugu. Kalera atera gara justizia eskatzeko eta etenik ez duen indarkeriaren aurrean erantzun irmoa erreklamatzeko. Baliabideak, benetako babesa eta emakumeak bakarrik ez uzteko benetako konpromisoak eskatzen ditugu. Mugimendu feministatik instituzioei exijitzen diegu berak egindako bidea hemen ez geratzeko. Jarrai dezatela borrokan eta lanean. Justizia egiteko geratzen den prozesuak aurrera jarrai dezan. Zuri lagun agintzen dizugu zure memoria ez dela ahaztuko. Zure borroka gure motorra izango dela aurrera egiteko. Injustiziaren aurrean ahotsa altzatzeko eta emakume guztiok beldurrik gabe bizi ahal izateko. Zugatik, nirengatik, ozen eta argi esaten dugu. Bat gehiago ez, bat gutxiago ez. Hoy